Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Izeiaren kantua. Hiru hilabete igaro dira Heidi mendira etorri zenetik Aitonarekin bizitzera. Uda bukatzen hasia da. Heidi ohitu da mendian bizitzera ta oso zoriontsu da. Trebatu da hauntzak jezten, eta txistu egiten ere ikasi du. Mendiko bizimodua abentura zoragarria da Heidirentzat, eta egunero du zerbait ikasteko. Gosaria prestago, Pitxin! Pitxin txorikumea zen Heidik aurkitu zuenean. Orain berriz, txori heldu ta ederra da. Elurtxo! Egon geldi ni jesten bukatu arte. Oso ondo egiten duzu. Itxaron pixkat. Kontu zibili! Ui! Ai! Ui! Euria hasi baino lehen! Euria? Ez du euririk egingo, zaude lasai. Begira hango deiei. Lasai neska, odei hoiek ez dute euririk ekarriko. Ez? Hauntzak lasai daude ikusten. Zerua oskarbi dago ta odeiak zuriak dira. Abai! Dendena dakizu, pello! Pila dator! Pello, odei artean noa dendena zuri-zuria da hemen! Heidi, kontuz! Zer duzu, Pello? Zer dudan? Amildegitik erori zara ia-iata? Oso polita da. Polita? Goazen hemendik. Ai.
Bihar arte, Pello! Agur! Kaixo, Aitona! Kaixo, hotzak zaude? Ez, Aitona. Gauza harrigarri bat gertatu zaigu gaur mendian, Aitona. Ah, bai? Hauntz bat jesten ari nintzela, bapatean, haizeak lurrera bota nau. Oso haize zakarra zen, zutitzen saiatu naiz, baina atzera bota nau, oso gogor jotzen zuen. Bai, hori ez zait bat ere gustatzen. Haizearekin jolastu naiz, eta gustatu zait. Utzi dazu niri egiten, Aitona. Bueno, ondo egingo duzu? Noski. Ara, oso jaioa zara. Benetan, Bai? Heidi, hemendik aurrera, ez zara mendira igoko. zergatik ez. Ozten hasi du, eta haizeak oso zakar joko du hemendik aurrera. Gaurko haizea abisu hutsa izan da. Haize bolada bakar batek haize botalezake zu bezalako neska txiki bat amildegitik behera. Ez dit minik egin, Aitona, haizeak odei artean lasterka ibiltzen lagundu dit, gabiraian nintzela sentitu dut, ego handiak nituen. Pixka bat gehiago bultzatu eta amildegiaren beste alderaino egingo nuen egan. Amildegira? Bai, amildegia zegoen nire oinetan, nik ez dut ikusi odeiengatik. Joango naiz bihar mendira? Ez da pentsatu ere. Egunon, pitxin, ze moduz? Aitona! Egunon! Egunon! Aitona! Ze nahi duzu? Ezin naiz mendira joan, Ez esan nizun. baina gaur ez da bila izerik, Aitona. Izeiak geldi-geldirik daude. Goiza delako daude geldirik. Laster joko du haizeak. Haizeak joko du? Bai. Egunon, Elurtxo. Egunon, Txintxarri. Epa, egunon, Heidi. Egunon! Sentitzen dut gaur ezin naizuekin mendira joan. Oh, zergatik? Aitonak esan du haizeak gogor joko duela eta ezin naizela joan. Zoaz, Elurtxo. Zea xola dio haizeak. Zoaz, Elurtxo. Zoaz beste hauntzekin, mugi. Ai, ai, ai. Ai, askatu gona, Txintxarri. Askatzeko esan dut! Zer da? Aitona, ez dute mendira joan nahi ni espanoa, alde! Ez dute ni gabe joan nahi argi dago! Ikusten? Ezin zara joan, Heidi. Ez! Aztu mendia horrengoz, Heidi. Etxean geldituko zara eta gazta egiten erakutsiko dizut. Benetan! Gazta egiten ikasiko dut! Pello, gaurren noa gazta egingo dut! Honde bili! Ondo, gu bakarrik! Zatozte ona Elurtxo, Txintxarri! Elurtxo! Mugi, guazen! Pello haserredoa, Heidi eztoa berarekin da. Bakar-bakarrik egongo da egun osoan. Hauntzek ez diote gainera jaramonik egin nahi. Bihurriago ibiltzen dira Heidi falta denean.
dirazu gazta egiten. Lehenbizi, sua piztuko dut. Ongi. Bizkor txintxarri! Geldi! Geldirik egoteko santutze demontre gertatzen zaizue! Arraio pala! Elurtxo! Nora zoaz zatoz ona, Elurtxo! Heidi, zergatik ez zara etorri? Aitona, hasi du haizea jotzen. Ikusten zuzen nengoen, ezta? Bai. Ze zarata da hori? Ez duzu entzuten? Izeiak dira, haizeak mugitzen ditu. Ah, bai. Heidi, ze zabiltza hor kanpoan? Izeien kantua entzuten, Aitona. Kontxo, enekien horren beste gustatzen zitzaizun. Asko gustatzen zait, neuri hitz egiten didatela iruditzen zait. Zenbat eta hotzago izan aizea, orduan eta zakarrago, egunero entzungo duzu hotspera. Osondo! Tira, goazen etxe barra, oztuko zarata. Izan ere, ezaltzen idan gazta egiten lagundu behar. Bai, guazen! Zer egin behar dugu orain, Aitona? Esnea berotuta gero, ondo irabiatu. Hori da dena, Aitona? Ez da horren erraza, umea. Gauza mordoa egin behar da. Zer adibidez? Oraintxe ikusiko duzu. Aitona, non da nire goiara? Zertarako? Esnea irabiatzeko, non da goiara? Zuk begiratu. Lagunduko nizula esan duzu. Baina... Ondo egingo dut, utzi dazu. Zuk ez dakizuta. Badakit, utziko? Ederki. Mantxoago. Bai, ikusiko duzu. Oso ondo. Zuk segi horrela, konforme? Ni belarrondua biltzera noa, haizeak barreia ez dezan. Ederki. Entzun, Heidi, ez zaitez ezergatik gelditu, bestela esnea erreko data. Ongi da.
Otxori ez da izaiena bakarrik. Nor da? Elurtxo? Itzuli zara dagoeneko goizatoz. Pello, non zaude? Ui. Elurtxo bakarrik etorri zara? Hauntz gaiztoa zara, Pello kezkatuko da aurkitzen ez zaituenean, galdu egin zarela pentsatuko du. Haren bila joan behar dugu, tira goazen. Non zaude, Elurtxo! Elurtxo, non zaude! Elurtxo! Elurtxo! Oh, Heidi! Pello! Arraio pola! Ies egin du gure etxeraino etorri da. Ez azu jo oso txikia da oraindik, Pello. Badakit aitonak esaten du ordea, jo egin behar ditudala taldetik aldentzen direnean. Hori esaten du aitonak. Ondo merezia duzu gaiztua! Zure errua da, Heidi, gaizki erakutsi diozu! Barkatu aitona. Elurtxoki ez egin du eta Pellori eraman diot. Barkatu. Zaude lasai, Heidi. Errua nirea izan da. Zer? Enizun horren lan astuna eman behar, Heidi. Oi. Bihar berriro egingo dugu takitxo. Heidik badaki ondo irabiatzen, baina Elurtxoren erruz esnea erre egin zaio. Ta Heidik badaki zer esan nahi duen horrek. Aitonak ez dio errieta egin, baina Heidik bere buruari egotzi dio gertatuaren errua. Pellok esana gogoratu du. Elurtxo zintzoago izango zen, Heidi zorrotzago izan balitz. Eta gainera, ondo irabiatuko zuen esnea, ta etzen alferri galduko. Heidi errudun sentitzen da. Heidik adi-adi entzuten du izeiek esaten dutena, onelako zerbait. Pozik gaude konprenitzen gaituzulako,
Alaituta saiatu hurrengoan hobeto egiten. Aitonari aztuko zaio ikusiko duzu, eta gazta egiten utziko dizu berriro. Utziko dit! Heidi! Ze zabiltza? Izeiek esaten didatena entzuten. Tira. Aitona, utziko didazu pertsa garbitzen. Egunon, Pello! Egunon! Zoazte bizkor. Joateko esan dizut. Askatu, elurtxo! Zoaz, Pellorekin edo jo egingo zaitute? Arraio pola. Aide! Gero arte. Kontu zibili! いつかしら初めてあなた Heidik gogor egin du lan egun osoan Aitonari gazta egiten laguntzeko. Orain badaki mendian bizitzea gogorra ere izaten dela batzuetan. Atzoko gertakariak ondo erakutsi dio hori. Zorrotz jokatu beharra dago batzuetan. Horregatik behartu du Elurtxo hauntz taldearekin batera joatera. Ta horrela Heidik gauza asko ikasiko ditu pixkanaka. そうねあの泉のほとり冷たい水を一緒に飲んだ日 アルムの山にも秋がやってきました。すっかり山の子になったハイジには楽しい毎日でしたが、ある朝いつも起こしてくれるはずのピッチーが現れません。心配になって探しに行った山で、ハイジはピッチーを見つけるのですが、ピッチーは呼んでも戻ってはきませんでした。すっかり悲しくなってしまったハイジを見て、おじいさんは栗拾いに連れて行くのですが、次回はピッチーをどこへ、お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bati, diola bati, diola bati, diola bati, diola bati.